Nik egia esan denbora bat behar izan nuen izerdiari bere grazia hartzeko. Ez naiz inoiz alperra izan, eta beti gustatu izan zait mugitzea eta geldirik ez egotea. Korrika, saltoka eta jiraka. Nere buruarekin dantzan eta jolasean aritu izan naiz beti. Txikitatik. Baina kirola beste zerbait da. Kirolak norbere mugak neurtzen ditu. Esfortzua, nekea eta jarritako helburuetara iristeko egiteko gai garen ahalegina. Izerdia alegia. Eta ze gozoa den askotan sentipen gazi hori ezpainetan. Hartu gaurko urratsa beste entrenamentu bat bezala. Egunero zure kirolean entrenatzen duzun bezala, hartu tarte bat zure burua ere entrenatzeko. Zure kirol praktikan markarik onena lortzen saiatzen zaren bezala, saiatu urratxonetan ere eman dezakezun guztia eskaintzen. Zure gorputza eta burua batera entrenatuz, soilik lortuko baituzu zure onena ematea. Naomi Mendizabal naiz eta elkarrekin emango dugu gaurko urratsa. Utzi zure begiak isten lasai eta mantendu itxita saio guztian zehar. Sentitu zure ingurua, zauden lekua. Egin barne ikusmira bat zauden lekuaren inguruan. Lau hormak, sabaia, lurra, zure gorputza bertan etzanda edo eserita. Sentitu postura eroso batean zaudela. Egin behar dituzun mugimendu guztiak eroso egoteko, zure lekua topatzeko. Oso garrantzitsua da eroso egotea, erlaxatuta. Mugitzen baldin bazabiltza, saioan zehar lortu duzun erlaxazio egoera etengo duzu. Beraz, hartu denbora bat zure gorputza eroso eta lasai sentitzeko. Hasi zure arnasketari atentzia eskaintzen. Begiratu, sentitu zure gorputzak nola hartzen duen arnas. Burutu zure arnasketa mandala bat margotzen ariko bazina bezala. Leun, poliki. Une oro egiten zabiltzan horretan atentzioa ezarriz. Ez saiatu arnasketa aldatzen edo kontrolatzen. Utzi zure gorputzak arnasa aske ardezan. Arnasa hartzen duzunean, lasaitasunez betetzen zara. Eta arnasa botatzen duzunean, tentsioak askatzen dituzu. Pentsamentu eta kezka guztiak, badoaz. Jarraian, jarri arreta zure sudurrean. Hasi sudurretik arnasa hartzen eta askatu ahotik. Utzi aizeden ateratzen. Saiatu beste behin. Hartu arnasa sudurretik eta askatu den ahotik. Sentitu nola ahoa eta matraila aske geratu diren. Azken saiakera bat. Kontzentratu. Ahoa, ezpainak eta matraila aske sentitzen. Eta utzi ateratzen azken hatsa. Jarraian hartu eta bota arnasa sudurretik. Egin arnasketa modu harmoniatsu eta lasai batean. Isiltasunean. Hartu arnasa poliki eta joan askatzen pixkanaka sudurretik.
Errepikatu prozedura hau behin eta berriz. Zure gorputza erlaxatzeko, jarri arreta gorputzeko atal nagusietan. Sentitu oinak, zangoak, aldakak, bizkar osoa, sabela, bularra, besoak, eskuak, eskutako hatz bakoitza, sorbaldak, lepoa, burua eta aurpegia, begiak, ahoa, kopeta. Sentitu zure gorputz osoa eta errepikatu beharrein bat aldiz, errepaso osoa. Gorputz osoko errepasoa. Oinetatik burura eta burutik oinetara. Orain, zure arnasketak, zure gorputzak eta zuk zeuk bat egin duzue. Gorputzaren erritmoa mantxotuz, barne orekarako lehen pausua eman duzu. Mantendu adi eta jarraitu nire ahotsa. Etxean zaude. Zure etxeko babesean. Zure eguneroko errutinan. Dena harmonian dago. Eta gustura sentitzen zara. Oso gustura. Etxetik atera eta bidaia bat egiteko erronka sortu zaizu. Urruneko mendi gailur bat konkistatzeko erronka. Erronka horretarako prestakuntza bat egin behar duzu. Eta horregatik beharrezkoa gainean hartu eta martxan jarri zara. Mendigailurrerako bidea luzea izan daiteken arren, oso gai sentitzen zara haraino iristeko. Bidean zoazela, ordea, lehen kezkak agertu zaizkizu. Eta zailtasunak agertzen badira. Lortuko aldut nire helburua. Eta buelta erdia eman eta etxeko goxotasunera, erraztasunera, itzultzen banaiz. Burutapen hauek sortu arren, aurrera jarraitu duzu. Agian, zure erritmoa mantxotu eginda. Baina aurrera zoaz. Izan ere, burutapen hauei aurre egiteak beste indar bultzada bat eman dizu. Beraz, segi aurrera. Bidean zoazela, agian, beste bidelagun batzuk topatuko dituzu. Zure helburua mendigailurrera taldean iristea baldin bada, egin bat taldeko energiarekin. Sentitu zure bidelagun bakoitzak bere etxetik daraman energia,
bere barrenetik daramana. Zure bidelagun bakoitzak ere agian izan ditu, zuk izan berri dituzun burutapen hauek. Eta guztiok bat egiteak indar gehiago eman dizue. Sentitu energia hau bat egiten. Sekulako talde bikaina zarete, mendiaren gailurreraino iristeko. Bestalde, zure bidea bakarrik egin nahi baduzu, segi aurrera. Motxila ondo prestatuta daramazu, eta zure gorputzak hori badaki. Prest sentitzen zara datorrenari aurre egiteko. Bidearen lehen txanpa egin duzu. Mendia gertuago sentitu dezakezu. Urduritasunak agertu daitezke, baina zuk pausoak tinko ematen dituzu. Datozen pausoak ordea, neketsuagoak ari zaizkizu egiten. Maldan gora baitzoaz. Maldan gora, izerditantak agertzen hasi zaizkizu. Izerditanta bakoitzak, aurretik daramazun prestakuntza guztia gogorarazten dizu. Aurretik eman dituzun pausu guztiak. Malda gogortzen ari da. Baina zure burua eta gorputza prest daude, malda honi aurre egiteko. Pentsatu dena ez dela orain bezain malkartsua izango. Jarraitu aurrera. Atera adorea eta indarra izerditanta bakoitzetik hurrengo pausua emateko. Zure helburua gertuago daukazu. Aldapari aurre egin diozu, eta goi lautada batera iritsi zara. Geldialdi bat egin bertan. Berrezarri indarra eta gozatu, orain arteko bideaz. Ingurura begiratuz, paisaia ikusgarria dago zure begien aurrean. Bidean zaude. Bide honean. Eta honek indarra ematen dizu aurrera jarraitzeko. Gailurra zapaltzeko. Honaino egin duzun bidean, asko ikusi eta ikasi duzu. Zailtasunei aurre egiten ikasi duzu. Ahulgunetik indarra ateratzea lortu duzu. Zoriontsu eta bizirik sentitzen zara. Oso bizirik. Hasierako helburura iristen ez baldin bazara ere, orain arteko lanak irabazle egiten zaitu. Irabazle zara, etxeko errutinatik atera, eta zure kabuz aurrera egin eta zerbait berria ikasten duzun une oro. Pentsamentu honekin, mendigailurrera heltzeko saiakera egin duzu.
Bidea, azken txanpa honetan, garbiagoa da. Amildegiak daude gailurraren inguruan. Pausu oker bat emanez gero, pentsamendu ezkorren bat izanez gero, atentzio fokua desbideratuz gero, bidea galdu eta hasierako puntura edo tazulora erori zaitezke. Beraz, azken txanpa honetan oso garrantzitsua da esaldi edo hitz boteretsu bat izatea. Sortu zure buruan zuretzako baliagarria izan daiteken esaldi bat. Esaldiak, orainaldian eta lehen pertsonan izan behar du. Eta ahoskatu orduko imaginatu egi bihurtzen dela. Errepikatu esaldia 3 aldiz. Eraman esaldi edo hitz hau zure eguneroko entrenamentu bakoitzera. Edo sortu esaldi edo hitz bat zure entrenamentu bakoitzean. Ahulguneren bat duzunean, gogoratu esaldi edo hitz honek daraman energia zuk sortu duzula. Eta esaldi honek eta zure esfortzuak nahi duzun lekuraino eramango zaituela. Naomi Mendizabal naiz eta hau Urratsa da. Ulu Mediak ITB podcastentzat ekoitzitako saioa. Astero urrats bat emango dugu elkarrekin. Urrats bat bizi gaitu enpresa albo batera uzteko. Urrats bat gure barrenera. Gustatu baldin bazaizu arpidetu zure audio plataforman edo jarraitu gaitzazu Twitter eta Instagramen. Hurrengora arte, zainduzu eta zure ingurukoak. Ei, entzun hori. Ulu Media.